Kaixo, Olaia Tizuna, eta musika izugarri gustatzen zait. Gaur nirekin etorri naiz musika hitz egitera. Titulua, rock heavy metal eta umeak. Gaur etorri naiz rock musika hitz egitera. Etorri da. Bere izena Juan da. Norbaiti gustatzen zaio musika rock edo heavy metal? Ezagutzen duzuen bi gauza garrantzitsuak izateko herria heavy metal fan. Zu, Olaia, egin galdera zu. Lehenengoa, esan lehenengoa gauza. Zein da lehenengoa gauza beharrezkoa dena? Ebar? Bueno. Ez da? Ba, ikusi duzue, telebistan? Zer pasatxe, Eta bigarrena? Horrela bitera. Ez balio bi eskuak, ez balio. Lehenengoa, hau, eta bigarrena. Ba, esan. Ikerri gorela. Burua moitxe, Burua eta ilea luzea, Olaia, iaia. Besteok ikasten badun zuen, Olaia behar. luzea. Utiak. Makei. Gitarra partea. 3 parte dauka gitarra. Zeintzu dira, gitarra parte baten partea. Gorputza. Maskila. Hau da gitarra elektrikoa. Entzuteko amplifikagailua behar dugu hau bezala. Soinua ahal egin aldute.
efektua. Sentitzen diferentzia? Ez hainbeste. Bosgarrena. Azkenean, Itxuteneko? Nik ez dut entzun. Especial, efecto especial, Master. A ver. Gitarrak egai duzue. Bai. Ni bai. Azkenean, bale. Venga. Orain zer. Opari bat daukagu zuentzat. Eta orain? Garoa! Garoa dira! Zara zuen izena? Izan! Eta orain? Izan! Garatzi! Musika batean hau baina musika batean da. Baina musika? Baterako. Bai. Oh yeah! Zera zuen izena, gaiz? Gaizka. Eta orain gaizka? Eta ero, orain? Gaizka. Begira. Izena? Orain? Orain? Eta zure izena orain? Martina! Zure izena? Ma. Eta orain? Mare! Alberto, Eta orain? Zera zure izena orain? Alba! Zure izena? Iba. Eta orain? Zera zure izena orain? Orain?
izena? Lier!